Iazko Gabonetako kanpaina aztertu ondoren, neskentzat eta mutilentzat bideratutako jostailuetan bereizketa egiten jarraitzen du publizitateak. Akzioa edota ibilgailuak erakusten dituzten iragarkietan, mutilak agertzen dira gehien bat, eta panpin edota jostailu etxetresnen iragarkietan neskak. Koloreek ere zeresan handia dute. Nesken iragarkietan, arroxa nagusi ohi den bitartean, mutilei zuzendutakoetan tonu biziak edo neutroak erabiltzen dira. Emakundetik salatzen dute ohiko rolen iraupena bultzatzen dela oraindik iragarkietatik. Ez dut uste jostailuen mundua hobetzen ari denik. Guraso batzuk esaten dute ni lehen joaten nintzen patinete bat erostera. Oin joan behar naiz derrigorrez neska baten patinetea erostera edo mutil baten patinete bat erostera. Ez dagoelako patinete neutro bat. Eta bereziki kezkagarria umeentzako iragarkien 9,4an nesken sexualizazio nabarmena. Facilita que los niños y las niñas se conviertan. Heldutan jarrera matxistak izatea bultzatzen da, eta gizaki gisa garatzea asko mugatzen zaio gaztetxoari. Egoera hau aldatzeko publizitate eta komunikazio enpresen laguntza ezinbestekoa da, baina baita erosleena ere. La solución vendrá de que la sociedad esté sensibilizada y indique a las empresas que no quiere comprar ese tipo de producto.